Europaren etorkizunari buruzko konferentzia une erabakigarri batean iritsi da Europako herria batzen gaituzten balio sendotzeko. Demokrazia, zuzenbide estatua, norbanakoen askatasuna, elkartasuna eta berdintasuna. Mende honetan aurrekaririk izan ez duen erronka kolektibo dugu munduko osasun krisiaren aurrean hildako asko eta ondorio sozioekonomiko larriak ekarri baititu. Egoera konplexu honetan, Europar Batasunak azkar erreakzionatu du Next Generation ezoiko neurriaren paketeren bitartez. Pakete horre pandemiaren ondorio negatiboi aurre egiteko eta ziklo jasangarriago eta erresilienteago bati ekiteko balio behar du. Une ezin hobean gaude, beraz, zer ezin izan garen, zer garen, eta zer izan nahi dugun hausnartzeko eta abagune egoki dugu etorkizuneko belaunaldientzat nahi dugun Europaren eredu elkarrekin eztabaidatzeko. Ildo horretan, Nafarroko gobernuak adierazten du eztabaida horretan parte hartu eta eztabaida hori bultzatu nahi duela, eta konpromiso hartzen du herritarren parte hartzea aktibatu eta dinamizatuko duten ekimena sustatzeko 2022ko udaberrira arte iraki den hausnarketa eta ekarpen prozesuan. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.